Arratsaldeon, gaurkon bertaratu zazten guztiai, eta ongi etorri udalen izenin 2021ko kultur ekitaldira. Aurten, urte berezia da. Izane, bigarren urtez jarraian, San Estebanak ospatzeko aukerarik ez dugu izango. Hala eta guztiz ere, Oiartzun, gure herria ez da geldirik egon, eta urtero legez hemen gaude, zuekin guztiekin une goxo hau konpartitzeko. Korporazio guztien izenin agurtu nahi zaituztegu. Lehenik eta behin, eskerrak eman gaurko ekitaldira hurbildu azten guztiai, kultur esparruko eragiletako ordezkari guztiai, herritarrai, baita hemen aurrian eserita ditugun gaurko omenduai, eta zuzenian zeharka ekitaldi hontan urtekarien eta mugarrian parte hartu zuten guztiai. Mila esker denai, jarraian Jesus Leonet Elizegi alkatiak hitza hartuko du. Arratsaldeon denai eta ongi etorri ekitaldi hontara. Bada 2 urte ekitaldi hau ez dugula ospatzen, azkeneko urte eta erdila nahiko komplikatu izan du da denentzako. Bai famili eremun, bizi ditugu komplikazio asko, bai lantegi, lantoki, enpresa, gizarte guztian une zailak eta gogorrak pasatu ditugu eta pasatzen ari gea, baina bai esan behar dutena da, egoera hauei behar dela saitasunakin erantzuten ari garela herri bezala eta horrek pozten hauela, ez? Eta nik uste dut hori dela lehenbizi dena barneratu behar duguna. Gauzak ez ditu inorrek gonbidatu egoera hauek, baina erantzuna herri bezala txukun ematen ari gea, ez? Udalan ere, urte komplikatu izan du da, 2 urte hauek, azkeneko urte terdi batez ere komplikatu izan du dira, baina lanean jarraitu dugu. Eta kulturai dagokionez, gure proiektuk nola nahi ere aurrea ateratzen saiatu gea eta lortzen nahi gea, ez? Azpimarratuko dut 3 proiektu nagusi bezala edo garrantzitsu, bat da Arizmendiko eraikina, Urdinola Arizmendiko eraikina. Badakizute ondela 15 eraiki genuela, gustora gaude lortu dugulako proiektua gauzatzia, urte asko kosta digu hori gauzatzia, baina azkenian herritarran eskura daukagula proiektu hori, ez? Eta denak herritar guztiak horretaz gozatzeko aukera ere badakagu, ez? Beste proiektu nagusi bat dugu kultur etxea Mendiburu 14koa, eta horren ingurun esan behar dut obra badoa, hormigoia badoa, baina horrekin batea aigiala parte hartze prozesu baten bidez eraikin hori nola osatu, ze eredukin, nola egingo dugu horko kudeaketa, pixka bat kultur eragile guztiekin aiga lan bat egiten, eta helburua da azkenin Oiartzunek kultur eredu propio bat behar dugu, eta hori lortze izango da, ez? Eragile guztiei, parte hartzen nahi guztiei animatu nahi dut prozesu hortan benen ekarpenak egitea, eta seguru azken emaitza egoki izango dela, ez? Eraikina hor egongo da, baina garrantzitsuna da eraikin izekin betetzen dugun, nola betetzen dugun, eta batez ere ze kultur eredukin betetzen dugun, ez? Hirugarrengo bat badugu, ondare maila ere osatu zen, ondare mailan ere herritar ondarekin sensibilizatuta dauden elkarte eta herritarrak parte hartzen dute, eta hor ere lan bat egiten nahi ga. Izugarrizko aberastasuna dakagu ondaren ikuspegitik Oiartzunen, eta hoi ere, atari digital lan bitartez, web horri baten bitartez, herritar guztian eskura jarri dugu, ez? Garrantzitsua da jakitea gure herrian dauden ondariak, jakiteko nondik gatozen, eta hoi ere martxan dago, ez? Gaurko ekitaldian, kultur ekitaldi honetan baita ere, aipatu nahi nuke, egoera gogorrak ematen ditutela azken irten bide txukunak bilatzea, ez? Kultura dagokionez, azken 2 urtetan, kultura birusai esker, bai somatu dugula eta ikusi dugula, herritar sortzailein berpiste bat, ez? Hor sortu da alako iturri bat, ilusioz jasotzen duguna, ilusioz beteta gaudena, ez? 60 ekitaldi desberdin antolatu dira aurten, eta ni uste dut txalogarria dela zer nolako parte hartzen maila izan duten ekitaldi hauek. Gaur mugarria eta urtekarria dugu protagonista noski, baina baita ere ekitaldi honetan beti omentzen ditugu herriko
personaje o persona garrantzitsuk, ez? Aurten gunetan, Juanito Arozena Txistulaia eta Jose Angel Torres Luberriko sortzailik kontzaizkigu, azken urte terdi honetan, bi persona eta bi eragile oso garrantzitsuk izan du dira, eta beraien seniriei daiotet besarkada bat uzatu eta animuk eman, ez? Baita ere, nahi nuke horrekin batean, herrian badakit familia asko izan dutela, egoera gogor asko pairatu jutzela, azken urte terdi honetan, eta beraiei ere elkartasuna adirazi nahi diot. Baita ere, herriko presun eta senirek ere oso egoera gogorra bizitzu dituzte, eta haiei ere besarkada bat eta animuk emana izkiotet. Eta baita ere, gogoratu nahi dut, gaur egunin ere Madrilen 8 Euskal Herritar epaiketa bat gauzatzen nahi dela, eta gure herritar bat, eta kagula horien artean, ez? Haiei ere, elkartasuna adirazi nahi diot. Eta bukatzeko, San Estebanik ez dugu izango, bai Josune esan duen bezala, ez dugu San Estebanak eta urte sasoiago beti nahi dugun bezala ospatzeko aukerik izango, baina badugu beste aukera bat beste era batea ospatzeko. Elkartasuna, elkar zainduaz, eta nik uste dut lasaitasun baten aurre egingo jogula egoera honei, ez? Eta batez bestea zaintze hori da gure herria aberasteko lehenengo urratsen amer duguna, ez? Elkar zainduaz, balorik indartuz, herritar eta herri hobeago bat izango gala ziur nago. Mila esker. Aurten urtekariak 53 urte bete ditu. Erraz esaten da 53 urte. Baina hazen olako sortia guria. Izane oihartzun gure herrian izan direnak eta zaztenak urtero legez egin eta egiten duzuen ekarpenari esker, herritarrok ezagutu ez ditugun garaiaren testigu izatea albideratu duzue. Aurtengo ere urtekari mardula dugu. Herriko kulturgintzaren eta herrigintzaren ispilu. Maria Jesus Aranburu Arbelaitz elkarrizketatu du Jaion Ugalde berek. Maria Jesus, 1954an jaio zen Oiartzungo udaletxian. Berak dion bezala, Oiartzuar bakarra omen da, herriko udaletxian jaio dena. Doneste de plazan jaio eta zila. Horrek bere bizian eragin handia izan du. 19 urtekin sasi maestra modua lanean hasi zena izate baserrian. Eta egunero oinez egiten zuen joan etorria baserreraino, ordubeteko bideari ekinez. Errazionamendu eta estraperluaren garaia bizitzeare tokatu zitzaion. Eta oso ongi gogoratzen du, beraien amak, salan gordetzen zitula estraperluan erositako hainbat elikagai. Azion Katolika ditzen zioten elkartian ere parte hartzen zuen. Bertan, Euskal dantzak ikasi zituen, liburu asko irakurri zituen, eta urtean behin Gipuzkoako beste herritakoekin batera, egun pasa egiten zuten autobusez edo trenez joanta. Bueno, urtekariakin jarraituz, historia Natalian herriko pasarte ugari bildu eta argitaratuko dira aurten ere. Besteak beste, Don Juan Maria Artola apaizan bizitza eta bere bizitzako pasartiak, etxeratze aginduan inguruko gaur egun dakagun informazioa, Baltasar Esnaola Gaztelu Palankari Oiartzuarran informazioa, Garmendi baserriko dolarian leku aldatzea, Aldundiko gordailura, Irazusta Irigoien familian hainbat histori, Maria Angeles Esnaola Bidaurreta frankismo garaiko maistra abertzalean historiak, adierazpen askatasunan alde orain dela 25 urte intako egitasmoak, flauta taldean agurritzak eta beste hainbat pasarte kontatzen dira historiako atalean. Herriko seme-alabetan berriz, pertsona batzuen berri ere izan dugu. Batetik, utzi gaituzten Maritxo Gaztelumendi, Epeleko Jose Luis, Juanito Arozena, Jose Angel Torres eta Andres Ostolaizen inguruan idatzi dute bere senitarteko eta senide batzuk. Bestetik, herritar batzuen elkarrizketak ere baditugu. Hala nola, Alaia Gaztelumendi, Jon Erretegi, Nikolas Michelen Hautsua, Jose Leon Amigorena, Maite Paisal, Bixen Larzabal eta Estaniz Urdanpiletak.
Kontu ugari herritar hauek kontatzen dizkigutenak eta guretzak denontzat zabaldu dituztenak. Horrez gain, dakizuten bezala, kultura aparte, bai kirola, hezkuntza eta gizarte arloko eragile ugarik idatzitako idazlanak aurkitu ditugu aurtengo urtekarian. Horrez gain, Karrika auzoko argazki zaharrak ere badaude urtekarian bukaeran. Hortaz, udan, bai Amakan onduan edo Mesilan urtekaria gorde eta gure herriaz ikasteko aukera dakazute 2021ko urtekari honekin. Orain mugarriari ekingo jogu, bai? Badira 27 urte Oiartzun udalak mugarriaren lehenengo alea kaleratu zuela. Pozik egotekoa da. Urtero utxik egin gabe gure herriko ondarearen gaiak landu eta argitaratu alizatia. Aurtengo zenbakiaren izenburua da Beloaga, gaztelu baten historia, herri baten historia. Dakizuten bezala, azkeneko urtetan, besteak beste, Jose Mari Iturriot, zaitu daga Beloagako gazteluan inguruan lanian, eta Gurutzeko arkaleko arkaitzetan kokatuta dagoen gure ondarean zati honen inguruko historia kontatzen digu aurtengo mugarrian. Gaurko ekitaldi hontan, gogora ekarrian nahiko genituzke, Jose Mariz gain, gure ondare hontan lanian aitu dien 10 pertsonak. Jarraian, Jose Mari Iturriotzeri hitza emango jogu, Jose Mari hurbildu, Beloagako mugarri honen xetasunak emateko. Bueno, arratsaldeon, beti kontu behakin etortzen azni, uste dut idatzi barra zola, gazteluan historia kontatzen duen mugarri bat. Historia liburuak ordia bakizute, ez dia irakurra errasak izaten. Gerra pila bat, fetxa mordo bat, eta errege izenak zer esanik ez. Eta gila esan, aurreneko kapituluak asko du hortikan. Izane, liburua zehazten da. Nafarroko 1200 konkistakin. Eta historialari batzuk orduan gertatu zena zalantzan jartzen dutenez, nahi izan dugu testu inguru guzia aztertu eta zalantza guziak argitu. Eta aukeran luze samarra gehatu da kapituloi. Halare, aurrezio, Oiartzungo kontu desente topatuko jozute, Beloaga, azken finean, herriko gaztelua izan zenta. Dena dela, kapitulu askotan, Nafarroa izango da izpide. Konturatuko zineten, izenburuan, gaztelu baten historia, herri baten historia. Herri maiuskula idatzi jadola. Herri hoi, noski, Nafarroa da. Gure gazteluan esentzia Nafarra delako. Beloaga, nahiz eta gu hortaz igual jabetu ez, Nafarroko erresuman sortutako gaztelua da. 1200an, Nafarroko mendebaldia konkistatu zutenean, atxatzen da lehenengo aldiz gaztelu hau. Handik mende eta erdira, berriro Nafarroakin bat egin genuenean, ikusiko dugu Oiartzungo gaztelua berrize. Eta botare, Nafarroko beste gaztelukin batea bota zuten 1512ko konkistan ondorioz. Gu ordia, aspaldian kontrako biria egiten ohitu gea. Aleia, Nafarroa Euskadi da, Nafarrak Euskaldunak dira, norabide hortan. Eta orduan askotan goatzenaz, nea maiaitxu nion histori batekin, norabide berin diguna. Kontatzen zuen, behin Iruñan zola, hango eskaparate baten erdian zila bat ikusi zula, eta zilan gainin kartel bat. Se venden sillas y ponemos culo a las viejas.
eta aserre xamar esaten zuen. Nafar kaskagorroik geosango dute estila euskaldunak. Kartelak ze ematen baizun, o hitz ez hitz euskeratik erderara itzulia, o euskaldun peto-peto batek idatzia. Bueno, alare, Nafarren euskalduntasuna ez da erazua. Aspaldi demostratu zuten, Jimeno Juriok eta gure lingue navarrorun ura, oain dela gutxi arte, noaino zabaltzen zen, eta nola intzunatzea. Hemen arazua, obeintzat ahaztu eta galdu duguna da, gure nafartasuna. Aleia, Baskonga den, edo nahi bazute, gaur egongo Euskadiren nafartasuna. Gai hori ateratzen denean, oaindik badu jendia, zertaz aizean ez dakina. Arkalen bandera jarri genuen bezala. Nafarroko bandera eta zertik ez zuten jarri Italiakoa. Eta holako gauzak gaiu berri izan genitun. Eta hori zea da, gure historia ezautzen ez dugulako. Eta historia ezagutzen duten askoke, pensatzen dute, Nafarroko kontu hori, aspaldiko kontu dila. Zea, erdiaroko kontuk. Baina, liburua osoik irakurtzen bazute, konturatuko zate, lehenengo republikan, azken karlistadan bueltan, eta bigarrenian de, bai 36ko Gerra Zibilean aurretik eta baita ondoren beti izan dila politikoak, Nafarroko auzia mai gainen jarri dutenak, gure lurraldetasunari nola baiteko irtenbide bat emateko. Beraz, liburu honek balio baldin badu gure historia geixio ezautzeko eta holako zalantza batzuk argitzeko, ni horrekin pozik gatuko naz. Eskerrik asko. Azkeneko hilabete honetan, herriko emakume sortzaile batzuk, herritar bolondrez batzuen laguntzaz, Beko plazako labadoren inguruan lanean ari dira. Labaderoak garai batian emakume topalekua ziren arroparen garbiketa lan egiteko eta baita sozializatzeko gune bat ere. Gaurkoan, udalak aitortza bat egin nahi die, labaderoa baliatuz, garai horretan labaderoan lan egiten zuten emakumei, eta horrekin, garai horretako emakumeen lanaz gogoeta egiteko aukera zabaldu nahi du. Udalak oso garrantzitsua ikusi du honetan labaderoa atontzea. Batetik, garai horretako emakumeak gogoratzeko, bestetik gure gazteek emakumeen aspaldiko lanbide gogorraren berri izateko, eta baita, labaderoa gure ondareren parte delako ere. Gaur, hemen dago Alaia Gaztelumende sortzailetako bat, eta Alaia Martin herriko bertsolaia ere. Horren inguruko setasunak azaltzeko, hitza emango dugu. Aurrea, Bikotek. Josunek esan duen bezala, Idoia Beratarbide honintza etxe beste eta nina gaitu azken hilabetean labaderuan paretak berriztatzen. Eta nahiz eta oraindik ez bukatu, uste ja ikusten dela zen izan duen asmoa. Batetikan azpimarratu, azaleratu emakumeak iten zuten lana, askotan ikusezina zen lan horiez, eta bestetikan adierazire espazio horietzela bakarrikan arropa garbitokia, baizik eta emakumeentzako oso espazio garrantzitsua zela elkarrekin sozializatzeko eta elkarrekin eoteko, momentu importantia zela. Eta horrekin lotuta antolatu txugu emakume lantegi ezberdinak prozesuan zehar, Oiartzungo Asanblada Feminista laguntzaz eta Kultura Birus programazioan barne, eta gila esan oso aberasgarria izan da, eta aitzaki oso politia, belaunaldi ezberdinak elkarrekin sortze prozesu bat partekatzeko, eta nolabait azpimarratzeko dugun ondare hori ez, agian pixkat alde batea utzila zona, eta iritzen hau lan politia indugula elkarrekin, eta oso pozik gaude dugun harreran gatikan, eta espero denai gustatzia, eta bitxek, eskerrik asko. Alaia zuen proiektuari ore eta begirune
lanean antxe ibiltzen ziren, isil, isil, xume, xume. Bertan gozatzen dugu oraindik, berdin heldu, berdin ume. Orainik bada garai hartako, nahiko izerdi perfume. Garaiaretan ez zeukatenez, askatzeko nahiko une. Labaderoa bilakatzen zen, sozializazio gune. Tara joaten ziren guztiak, poliki baina pausoka, buru gainean etxe bateko zama hartuaz kiloka. Anibiliko ziren izketan, txutxu-mutxuta erronka. Hango uretan zenbat eunta, zenbat oial, zenbat soka. Eta izketan dantzatuko zen, euren mingainen errota. Ta bizentzutan garbitzen zuten, euren barruko arropa. Oraindik ere entzun liteke, orduko ahotsen hotsa. Oraindik ere usain liteke, esku izoztuen hotza. Oraindik ere bizi liteke, emakumeen morrontza. Naiz arroparik gabe estutzen, dugun goigoian mototxa. Memoriaren puskatxo bat da, orain mosaiko bakoitza. Berandu baina jaso dezaten, merezi zuten aitortza. Labaderuan egitasmoan aurkezpen honekin bukatu eta jarraian herriko omenduan atalea pasakoa. Hasteko, Jose Angel Torresen lana eta ekarpena nabarmendu nahiko genuke. Jose Angel Torres 1959an Donostian jaio zen, txikitatik kuriosidade handiko umia, behatzailea eta naturarekin zerikusia guztun edo zerrekin interesatua. Gazte garaitatikan, Aiakoarritan barrena ibiltzea gustatzen zitzaion, baita txikierdiko dantzalekoan ibiltzea ere. Orduan hasi zen, oihartzuna hurbiltzen, enpresa ikasketak eginda ere, geologia zen, bere pasioa, eta esan daiteke Jose Angel autodidakta izan zela esparru hontan. Naiz eta geologiako karrera inoiz ikasi ez, etengabeko formakuntzan aritu zen. 17 urte besteik ez zitula, Arantzadiko geologia atalian sartu,
eta horri esker Euskal Herrian bere izena zabaldu zen. Esaterako, Errioxako Egeako museoan museografia egitea enkargatu zioten, Londreseko British Museoan ere bere publikazio bat aurkitu dezakegu, eta ikerketa eta publikazio asko ditu. 17 urtekin, bere lehenengo publikazioa intzun, tolarietan piketakin katakin ondoren aurkitutako aztarnen inguruan. Elizalde eskolara juntzen, orduan, ikaslei aurkitutakoan inguruko informazioaz ematea. Bere emaztea den Clara Gutierrez izan da bizitzako abentura honetan kide handiena. Intxaurrondo auzoan bizitu ziren etxe txiki batean. Hasieran, etxea nahiko bazuten ere, denborarekin txikila geratu zitzaien. Izane, Jose Angelek jasotzen zituen fosil eta harri guztia gordetzeko ez zegoen nahiko toki. Clara dionez, bere etxeko dozein txokotan eta dozein momentotan harria topatzen zituen. Hala, etxe handiago bat bilatu nahian, Oiartzunera etorri ziren bizitzera. Bertan, aukera izan zuten bildutako hori guztia txukun jartzeko. Nolabait, museo txiki bat egin zuten etxean. Jendea etortzen zitzaien etxera, bertan jasotakoa ikustea. Hala, denborarekin, paguan erosi zuten lokal bat. Horazi ziren bisitak antolatzen eta jende mordoska hurbiltzen zitzaien bertan bildutakoa ikustera. Inarra alkatia zegola, musikaren txoko antolatzen ari zirela, Jose Angeli museo bat egiteko aukera zabaldu zitzaion. Begionez ikusi zuten proiektua eta horri ekin zioten. Ilusio handia jarri zuten bertan. Museoaren bidez, urte askoren lana, edukia eta ekimena bilduko zuen toki egoki bat lortu zuten. Bertan, Jose Angelek herriko ondare agerian jarri eta erakutsi nahi izan zuen guztia transmititzeko. Bereziki nahi izaten zuen, jendea jaso zezan, berak ikertutakoa. Hola, 2003 urtean inauguratu zuten lur berria. Gaur, udalak nabarmendu nahi du Jose Angelek Luberren bidez herriari indion ekarpena. Gure artean ditugu Jon eta Aitor bere semeak eta Clara bere emaztea. Senidei eskatuko diegu honea hurbiltzeko eta Jesus herriko alkatiak udalan izenean oroigarri bat emango die. Besterik gabe, Jose Angelen senide eta lagunen izenean, eskerrak eman indako omenaldiagatikan. Bihotz-bihotz, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko, Clara, Aitor eta Jon. Orain, aurrera jarraitzeko Juanitoren txanda iritsi da, Juanito Arozena. 1930ean, Altzibarko Albisturren izeneko kale baserrian jaiotako jartzuarra genuen Juanito Arozena, egimendia. Bertan, bere guraso Kornelia eta Santosekin eta bere bosenidekin bizi zen. Haurtzaroan, garai hartako beste dozein ume bezala, auzoan, kalean edo mendian jolasean aritzen zen, baina horrez gain, bazuen saletasun berezi bat, txistua jotzea hain zuzene. Instrumento honen inguruan eman zuen bizitza guztia. 10 urte zitula, Dionisio Martiaren aleku ona sakristauarekin txistua jotzen ikasten hasi zen arren, hurrengo urtetan Jose Mendizabalekin jarraitu zuen. Eta 10 urte inguru zitula, gaur bezalako egun batean, San Inazio egunean, lehenengo aldiz atera zen kalera txistua jotzera. Bere atia ere txistulari fina zen, eta hori delata, musika garrantzia handia izan zuen bere txian. 1946an Oiartzungo udalak txistulari bandako partaide izendatu zuen, eta ordutikan asko eta askok txistuan inguruan ezagutu dugu. Herriko bandako txistulari izanik, Lartaun txistulari elkarteko kide ere bazen, eta 11 Oiartzuarren txistuko irakasle ere bai. 1957an txistuaz gain, antzerki munduan sartzen hasi zen, eta obrak idazten eta ondoren hainbat obra antzesten ere ibili zen.
horiek beti euskeraz. Garai hortan, bere Andrea Milagros musikarregi antzerki munduan ere ezagutuzun, eta 1977an ezkondu zen. 3 seme izan zituzten, Aitor, Xanet eta Urko, gaur hemen daudenak. 3ak, Atxa eta Atxona nantzea, txistulaiak. Ikastola berria egin ahal izateko ere ahaleginetan ibili zen beste jende askokin eta beste herritar batzukin. Udalean 4 urtez ere zinegotzi izan zen. Jakina da Juanito oso ezaguna izan zela Oiartzurren artean. 2016an urtekari batzordeak aukeratu zuen elkarrizketa nagusia egiteko. Eta 2015an jai batzordeak hala erabakita Xanistebanetako txupinazua bota zuen. Oraindik gogoratzen dut deitu nionean esandako bere hitzak. Baina nik merezi aldut ba. Izango da besteren bak ni baino gehiago mereziko duenik. Nik erantzun nion, Juanito, jai batzordeak hala aukeratu du eta herriak zu botatzen nahi du, beraz. Orduan ezagutu nuen Juanito, eta ordutik kalean ikusten induen bakoitzean geldituta esaten zidan. Zer moduz etxe handian? Zer moduz dago Oiartzun? Lan asko altzute etxe handian? Beti hitz batzu konpartitzeko prest. Gaur, udalak nabarmendu nahi du Juanito kulturgintzan egindako ekarpena. Hemen ditugu gure artean Milagros bere Andrea, Aitor, Xanet eta Urko bere semiak, bere Rainak, bere Bilobak, eta Milagrosi bere Andreari eskatuko jogu onera hurbiltzeko alkatiak oparitxo bat eman nahi dio eta. Aurrera, Milagros! Eskerrik asko, Milagros, eskerrik asko, Clara, eta senide guztiei eskerrik asko. Ekitaldia bukatzeko, omenduen senidei eskainita, Olarriko Naiera Serbertek eta Aneotegik orezko kontrapasa dantzatuko dute. Bukatzeko, eskerrik asko bertan parte hartu zuten guztiei, Lartango txistulariei, Olarriko dantzariei, soinu nahitu den lagunari ere, eta zue guztiei honea hurbildu zaztelako. Datorren urtean berriz elkartuko gara, Xanistebanen berri emateko. Ongi pasa udara eta gora Oiartzun! Gora!